hemos corrido. Dentro de este puto juego acabo vencido. Te miro y no me coges ni un envido. Es guapo, Dauden. Yo te digo. Hor dago... Aleta. Zer? Adibidez. Handietara. Bai. Nik ez dut ikusi. Ez. Kera. Ez du ditu. Ikusiko zu? A ver. Tenau, tío. Joder, tenau. Tío, eta, me cago en la puta. Casari. Bueno, gaurko podcasta egingo dugu beste leku honetan, bai. Bi arrazoirengatik. Lehenengoa, ekainean gaudela ja, lehenengo ekaineko podcasta esan daiteke gure lehenengo Summer Editiona. Bai. Lako belartxu bat. Bakarra igual. Bakarra, Bakarra, tío. Ez zaude motibatuta udan zerbait berezia egiteko? Bai, tío. Baina, ja jaietan igual. Ni lotzen ari Jaietan ja? lotzen ari nez Jaietara elkarrizketatzaileak, kale elkarrizketatzaileak lotzen ari gara. De hecho, Hori ondo. bai, De hecho, in fact. in fact, izenak atera dira ja. Atera dira. Eta lehenengo Ezin da elkarrizketan izan. egon gara. Ezin da izan. Ez, gerora, ateratzen baldin bada ateratzen da. Eta bigarna da, hori, beste kontu batzu daudela egiten ari aldean, justo grabatzen dugun lekuan, orduan, aprobetxatuko dugu eguraldi ona eta hemen egingo dugu. Gainera, lehenengo podcasta lauro garena Bai, egia da. Bai. ezagutzen zinete. Kaixo. Kaixo. Urtaskotarako. Bueno, a ver, hau gu lauro ginen hasiera batean podcasta sortu nahi genuenok. Eta, bueno, pues lehengoa, lortu duguna elkarrekin egotea. Lortu dugu, Txalo bero bat. A ver, gestionatzen dugun ondo espazioarena eta denborarena, azkeneko podcasta egia da luze geratu zitzaigula. Joder. Nik lasa ikusten dut, baina hala ere. Bueno, Kexak egon dira, eta gaur bakarrik ez darela garen ez egongo, eta ja ohitura den bezala, beste norbaitek hartze arren, gaur daitu gurera. Laguna, lankidea, familiakidea kasu batzuetan, oierren lehengusina da. Bai. Hori ez zegoen zehaztuta, baina aitorrek etzekien. Ja, ni hasiko nintzen. News. Ai, mierda. Barkatu. Fombe. No Ez da zer gertatzen. Ez dugu esan norden. Ja. Lasai, jazta. No. Osa, ondo. Bai, ez duzu esan. Lasai. Baina sartzen dugu? Ez? Ez. Ba, ez dugu. Ze. Egon da gonbidatu bat, eta gero sartuko da programa. Man ditugu pistak. Bai. Trailerrak. Vale. Oda zehaziko zara idor? Hasiko naiz ni. Bai, hasiko naiz. Nire sekzioarekin, non daukat mugikorra. Vale, nik ekarri dut gaur, historian egin diren bandek atera duten merchandising arraroa. Bilatzen egon naiz eta aurkitu dut merchandising arraroa. Orduan, ez dago orden konkretu baten, nahiak jarriko ditu argazkiak, hola, ikusiko dituzue hor pantailan, eta nik komentatuko ditut. Osa, komentatuko ditut, azalduko ditut, ezakit kuriositateak eta. Uste dut, fargarria geratuko da. Ze dira nahiko kuriosoak. Orduan, let's go. Guapo zaude, Saiatzen naiz. Gaur oso guapo etorri zara. Guapoa da eta guapoa da. Alkaldorekin. Izan eta egon. A ver. Zenboro dator. Zententzio, Hor da. Vale, itxoin, bilatu behar dut nire apuntetan. Dago. Ikusi duzu? Hemen daukat. Elkarrizketatuarekin, bueno, Vale, laugarren paleta portu behar da. Ikusten da. Ja, ekarri behar genuen igual sakendu behar nion fondoa edo, ez dakit, bueno. Bueno, da hilkutxa bat. Izen hilkutxa bat. Ez dauka misterio askorik. Atera zuten, ofiziala da, atera zuten 2001 urtean, eta kostatzen zuen $3.300 Eta edo erosi zenuen $4.700 sinatuta. Sinatuta. El mágico del cementerio, ez duen bezala. Gene Simmons, zen partaide ez dakit abeslaria den edo nor, esan zuen, komentatu zuen, hermetikoa denez erabili daitekela garagardoak osteko eta izateko hor oso ondo. Eta gero ere
Dimebag Darrell, Panterako gitarrista, hil zenean enterratu zuten kutxa honetan. Gene Simmonsek esan zuen, donatzen dut, Hori zer da. oparitzen dut. Los Diablos Rojos kuadriako hilkutza. Nahi duzun hilkutxa. Eh, Itzin barko dugu Diablos Rojosetaz, Negrusetaz. Bai. Gero egon zen, Negros dira parkatu. 2017an Kisen fan bat hil egin zen eta bere testamentuan jarri zuen hiltzerako orduan nahi zuela hilkutxa honetan enterratzea. Eta Gene Simmonsek, por las risas, esan zuen, oparitzen dut. Orduan, atera zuten, ez zuten bat ere saldu, baina badago jendea kutxa horretan enterratuta. Opo. Txandaizik. Opo, Ez ateratzen du Mark Winter horrelako hilkutxa, jo me meto, bai. sus. Ja, sartu behar zen, Urrengoa. Zein du urrengoa? Vale, fetoa. Non dago fetoa. Zin da talde hori. Talde hau da, itxoin, Flaming Lips. Ez nuen ezagutzen, Flaming Lips. Eta zer motako musika edo? ni idea. Ni idea. Zero Ni bilatu dut preparación. merchandising, ez bera musika, osea, Esa musika berdin da. vamos a ver. Orduan, hauek atera zuten, ez bakarrik feto hori, baizik eta, bueno, hau da, gominorazko feto bat, eta fetoaren bai, barruan bai. zegoen pendrive bat, EP batekin, lau abestitako EP batekin. Orduan, jan behar zenuen fetoa, Ah. eta gero musika entzun. Badakizu Euskal Herriko sukaldari batek egin zuela behin plater bat, bai? Ez da, uste dut zela Aduriz. Ez Aduriz ezaguna, bestea, ere bai oso ezaguna dela. Osea, Eta Duriz egin futbolaria zuen- ez, sukaldaria. Nahi, baina egin zuen olako feto bat, Hori da bai. jangarria zela, eta auki zituen kritika pilo bat, A ber. arlo fiskautik eta, Hauek ere bai, bai. bestaldik hauek ere atera zuten, gero, Pintxopote baten jango zenuke. Teknikari lehenengo saria. hau zer da, pintxoa edo potea? Olbiak. Olbidak, Daukazu, pintxoa eta plazenta. Puto asko. Joder. Gero ere, banda honek atera zuten feto formako jaboi bat, jaboi pastia bat, feto formarekin. Jartzen du hemen, zeukala manteca de karité, leche de cabra, aromas de honeysuckle, ni idea de zer den, eta Fruit Loops. Zeukan kanteka de Macao? Manteca de Macao. Izan zitekeen. Eta azkenik banda honek ere atera zuten feto formako gabonetako arbolan jartzeko adorno bat, Bola bat bezakoa Bai. edo. baina feto formakoa, Bueno, fetoak, ez dakit. Ba hori, jo que se. Urrengoa. Zeo zer komentatu nahi duzu, esan, Osea, bai, bai. Zein da hurrengoa? Ikusi dut izen bat. Bai, bai. Madre. Claro. Naia, zuk behar duzu mikrofono bat zuretzako. Umbrag, hori da, bai. Honek atera zuen Tenacious D, ezagutzen dugu Tenacious D, Jack Black, Blacken laguna. Buah. Jack Blacken banda. Orduan, hau zer da, jak garbitzeko baia bat. Osea, ez dauka besterik. Atera zuten 2002an, merchandising ofizial moduan, eta balio zuen, Bali zuen, paja garbitzen. ez dakit, ez dut aurkitu zenbat balio zuen, baina da, oraindik saltzen den bakarra. Osea, erosi dezakezu gaur egun, eta dira, uste dut, $20. uste dut. Beitu estatu batuetan dagoela normalizatuta galtzerriarena, baina zapiarena. Oh my gosh! Eta jartzen du The Official Tenacious D Kumrag, eta bere azpian Everything Else is just a Kumrag. Osea, beste guztia da bakarrik, besterik gabe, Kumrag bat. Ez da Osea, ikusten. ja ez da ikusten. Eta ditu, ba hori, unikornio bat, eta hortzadar bat, lorekin, eta hori. Hori uste du atera zela Minecraft filman. Seguramente. Gero, 2021 batean, 20. urte hurrenagatik atera zuten toalla bat, baina handia. Hau txikia da. Ondartelako, ez da? eta atera zuten- Sartzen bali mazaizu. Handi bat,
bakarrik izan ziren, atera zituzten 20 unitate. Eta, hori, sin más, erosi dezakezue, osea, esan dute. Aitor, tío. Oye, ni aukera Todo ematen dut. guarradas, Summer Edition eta todo guarradas. ¿Qué es esto? Aberesten nabaritzen Ondo lau izonek prestatu duten podcast bat dela. Joder. Bueno, hau prestatu du bakarrik pasa rato. Así Bakarrik prestatu que dut. gu libratzen gara. Hau ere ikusi dut erosi aldela, baina dira ubi YouTube Ah, zen YouTube. kondoi Ubi. batzuk, vale? Judetube. Ez dakit, atera zuten, ez dakit disko bat edo abestiren bat deitzen zela Achtung Baby, Achtung rollo Bai, kontuz alemanieraz. Bai. Ah, Ez dakit ondo pronuntziatu dudan, ez dakit alemania da, así que. ni ez da. Nik bai. Eta, ondo askatu dut edo, bai, Mi arma ba, bat, espectacular. Prestatu dut, Que sigue por ahí. Bueno, Orduan, basicamente, kondoiak. Kontzertuetan eta botatzen zituzten rollo publikora eta hori. Eta gaur egun saltzen dira, baina, claro, pues seguramente están caducadísimos. Nik uste, Bono, ubiko abeslaria, bai, Jose Bono, hau ez da egin duen gauzarik naskagarrena. Seguramente. Baina, merchandising Un poco aldetik. Zionist, un poco... Bai, Bono sionista da. Bai, pizkatu bai. Nekien. Nik ez da. Hostia. Baina gorrotu Un poco- gorrotu nuen hasieratik, orduan, bueno, justifikazio. Ni ez neukan... Osea, Fijo. egun baten egin behar dugu una lista de cancelables. Bai. cancelables edo cancelados. Cancelables. Cancelables. Cancelable edonor. Ez. Se cancelable da Eta edonor. gero zu. Seguramente. Ja ez naiz etorriko berriz. Placer bat izan da, hori, izen, gitar batentzako sokak. Saltzen zuten, zer, hotxa bat. Garantiarekin funtzionatzen zuten, ongo. Eta ziren, $4. Lau, $4. Esan zuten, Bueno. Eurekin ez ezu iristen kaina batetarako aiara festen. irakurri dut, Masonada. izan zituztela, osea, irabazi zutela dirua, osea, ez zutela dirurik galdu. Por la cara. Osea, jendeak erosi zuenako. Fuakiz. No daukada. Ez da. La Ez verdad, da bastante. halako pereza mate dizuen talde bat. Pereza saco. Sin más. Ez dakit gehiago geratzen diren. Bai, ez da. Joder. Izenarekin, ja, tío. Ondo askatu dut. Rammstein. A ber, itxoin, bilatzen dudala. Hemen, Rammstein. Rammsteinek atera zuten 2009an haien Liebe ist für alle da dizka. Bueno. Eta hau zen rollo edizio super berezi bat, eta bazeukan bi diska, CD eta DVD-a, azerozko eskumuturrekoak, Zeroz dela honen. lubrikante pote bat, eta 6 dildo. Hori leia. Esaten dute, dildo bakoitza dela aldekide bakoitzaren zati. Tu, venga, hombre. Zato. Tu, badakizu Rammstein izan zuen movida. Rammsteineko kide batek izan zuen movida bat de... Abeslariak, Abeslaria izan osto baditz. Ez que, gero abeslariak ikusi dut, badaukara bere sex shop online bat, edo lango zer. Ez naiz sartu horretan. Todos a la cárcel. Bada espada. Eta, hori. Todos a la cárcel. Du hast. Bai, hori da pizkat guztia. Oso ondo, Aitor. Osatu zaizu. Bai, sexio dona. Bueno, Erosiko duzu. Nik erosiko du tiltutxa. esan da... Igual, gitarra, gitarreako kordak, igual, hori, ez da? Bai. Nik larun baten barruan dilkutxa hori. Hori da. Sexio Listo? polita, egia esan, Polita da, adjetiboa. Ez, Obsceno, baina, bueno. obsceno. Bai, hori da. Como un diablo Berdea. de Tasmania, pero sin Eskertzen dut, gracia. Polita izatea, baina. Bueno, uste dut, nabarituko zenutela ritmo ezberdina eukingo dugula, bai, sekzioak eta jarriko ditugula beste orden batean, eta orain, sekzioekin jarraitzera, bai, hori da, ba hori, lehen aipatu dugun lagun hori, lankide hori eta maite dugun pertsona bat, orduan bilduko da gurekin esertzera Maider Ramirez. Kortinilla!
Cortinilla. Vale, kaixo. Kaixo, zela. Que sos pizka desparrago, me cago en. Badaki, tío, ez dakiz gatik den. Berez ondo lehin dut. Ez duzu moztuko? Que va. Adelante. Bueno, kaixo, Maider. Kaixo. Maiden. Bai, etorri naiz, badakizu. A ber, Eskuota betetzea pizka bat, eskuta betetzera, kontua zen gehiago, pues, hasi garela ja, bi taldeok podcastak egiten, eta pein ja zureak bigarren kapitulu eukinda, Julen Pagatarekin, lehenengo bai mindien gaztainarekin oso ona, aipatu gonen aurreko podcastean, pues gehiago erakusteko, pues, plataforma berdinean gaudela, baina garela ezagunak luzetik. Bai. Zelan? Oso ondo, Oso bai. ondo, tia. Bai. Gusten naiz etortzez. Eta Bai, ez denez ikastolako beste inor etorri. Hori komentatu genuen, bai. Komentatu Hegemoniko ardu. egiei bilakatzen ari ginela, baina, bueno, Bai. egia esan, nahiago dut beste norbait bilatza baino, gustatzen zaigun jendeak hartzea, eta kasualidadez, pues, Maider, etortzea momentu hona zen Bai. etortzeko. Bai. Egia da, guk komunikabidean askotan daukagu kezka laudiozentrismoarena, osea, zuen nahia da, next level ikastola zentrismoarena. Bueno, baina aurrekoan etorri zen, Orozko neska bat, orduan, Bueno, ja, nahiko hori beste kuota bat. beste kuota bat. Hau gau. Jarri behar dugu, gero podcastean olako neurtzeko zerbait eskina batean. Zenbat kanpoko jende, zenbat ikastolako jende etortzen da. Bueno, egin aldut grafiko bat. YouTubeko estadistiketan. Bueno, pues nik ere ekarri dut sekzio bat, Aitorrenarekin pizkat jarritzeko, baina laitago eta esain Ezen Summer Edition. ez Summer Edition. Horrena gogorra izan da. A ber, kontua da, hori ari garela komunikabidearen 15. urte horrena ospatzen, ez? Eta pizkat proiektu osoarena, eta ari gara mertzana sortze bidean, edo. Eta pentsatu dugu, agian zuek ere sortu alko zenuketera mertzan bat, eta ekarri dizkizuegu proposamen. Ze folita. Ojo, cuidado. Vale, A ver. jarri lehena nahi. Gizonak. Zapatean dildoak. Ados. Nik erosiko nuke. Zero nuke baita. Nik Ni baita. jantziko nuke podcast honetan. Bueno, jarriko ditugu, eta gero, ez dakit, agian egin aldugu top tier bat, edo, bueno, Ados. behintzat top 3 bat, edo zein ikusten dugun egingarri hago. Hau ondo dago, egia esan. Ez, mezu Mezu argi dago. Zuzena. dago, zuzena, eta... Autokostiente gara. A ber, bestela, bueno, kamiseta ez den zerbait egiteko, Zerratkatu duzu. Wow. pues dira guztiak espoteko, bastaritziko espoteko espoteko, bai, kaptura. Hau, bueno, Una roña. sexy, Summer Edition, hau da Summer Summer Edition. Edition. Baioteko iakuriko bestinetara. Zinetara. Hau da, pixkatere mertzan arraroarekin, ez, jarraitzeko, da olako flepoko ez dakit nola behitu honi podcasta ikusteko, pues, ez dakit, beste zerbait egiten ari zaren bitartean. Jarraitzen aurreko kapituloko txistarekin. Hori da. Vale. Eta hori? Hau beste kamiseta bada. Asko komentatu dit lo de hemen Espainian, Hau, bueno, Comic Sans bat, Gainera genuen edekorri. Gainera, une pertsona ikusi dute kapitulu honek. Ja. Eta momenturik ikusina, da hori hemen Espainian momentuarena. Baina komentarioetan dagoela jarreta Eta, denbora marka ez da, edo... Bai. Sí. Atzo, egon zen partidu bat, ez? Bai. Zen. Eta, momentu batean, Tenis partido? edo? ¿Tenés partida? ez. Espainia eta Francia vale, eta vale, Portugal arteko partida. Vale. Eta momentu batean esan nuen. Nos van a meter gol. Wow. Eskerrak pluralak alen. Edo. Hau dago, beitu, futbolarekin lotuta. Hostia. Ze polita, Hau oso ze guapo polita. dago, nahiak Wow. Ze polita. diseinua. Hau fuzuretan ni Bai, erosiko dugu. Erosiko dugu, Bai. fijo. Osa, un nahiko Ostuak ru. ondo dago. Ostuak rugby, bai. Guapo dago. Eta, ez dakit zer Baina, dago. benetan guapo dago, nik erosiko nuke. Bai, hori ondo dago, nahiak egin du. Horiek dira, ez? Ez dakit.
Nago irakurtzen hor. Ah, bueno. Cyborg. Hau, eske, bueno, zuek ere jotzen duzu asko lo vintage eta... Eskerrik asko. Batzutan ez da zer berrik sortu behar, ez? Bakarrik ja dagoena, ba, bueno, berreskuratu. Minutu ikusten die, izai bukatzen zuela horretan ingin. Nik ez nuen ikusten. Bai, zer iruditzen. Nivela dago, Igual top bat gizonena, igual. Ni netzako tako zerko dena. Guapa, verdad. Debekatu gizonen podcastak, Hau da top. gero Miedo hiru. kamiseta, eta gero Espainianeko kamiseta. Ero Camiseta. camiseta. Camiseta, Así en general. kiroleko Zein. camiseta. Ah, vale. Bai. Zer? Bai. Esan duzu, gero camiseta. Ze Ah, bai, camiseta. bai, Eta barkatu. galdera bat. Ze justo aiaraldearen 15. urte horrena denez, zergatik ez dute izena jarri la quinceañera de la aiaraldea. Egia. No, creo que es Bai, buen nombre. bai. Eta egin hemen jai bat, ez? Baina, en plan, dantza eta hori egiten den aita alabarekin. Bai. Apuntatuko dugu. Egia esan, esanguratsua da, zelan, aiaraldeak egin duen olako inurri lan bat, mundu guztia elkartzen, 15 urte bete eta gu gaude hemen, tontuaren egiten, Bueno, aiaraldea faktoria, ondo dago, ez? ondo dago, Pixkat, bai, bai. pixkat, Ez denetan. avanzadilla berria, ezta? Nire ustez ondo dago. Hola, zeu zer esateko. Ba, oso ondo. Bueno, a ber, Maider etorri denez, nik prestatu dut, olako elkarrizketa txiki bat, pues galdera batzuk dauzkadalako Maiderrentzako, iruditzen zaidalako figura interesgarri bat herrikoa, behintzat. Ez herrikoa bakarri, baizik eta pues, partekatzen dugun espazio honena, ezta? Jarri dut ja nire txip, eske aldatu dut txipa, bai? Neukan Bai. nire txip tontoena jarrita, eta orain, pues bueno, ja, bakarrizketa bat egin dezakean, ba, elkarrizketa bat sortu. Bueno, hasteko, Maider, zait dugu kompetentzia bezala ikusten zaitugulako gure islada Kidea. bezala. Vale. Zer? Kidea ez dakit. Kidea da, baina da, osea, gaude zerbait utxune bat betetzen, ezta? Osea, orain arte komunikazioak hartzen zuen olako rol bat zela gehiago berriak ematerena, eta uste dut aisialdiaren zatia, edo behintzat pues urteak pasa hala, orain dela 15 urte, igual pentsa ezina zen ikustea nola sortu genezaken guk gure kontenido propioa behintzat euskeraz eta eskualdean, no? Hori esan da, orain gaude bi podcast, aldi berean, azaleraz dut kontatzen, azalerako delako gehiago magazin bat. Nik uste dut, falta dira, hirugarren bat. Izan daiteke. Hirugarren podcast bat falta da. Elkarrizketa podcasta izatea ere, edo... Kontua da, zuk aukerako aukingo baldin bazenu aipatzeko hirugarren podcast hori zein izan, nork gidatua jarriko zenuke, eta zeren inguruan hitz egiteko. Nik proposatzen duena da, Liok eta Ibonek aurkeztutako First Dates bat. Hori oso ondo litzateke, bai. Ez dakit, zaila da, gero hori ez, pues aipatzen dugu, esan dugu, ikastola zentrismoa eta laiozentrismoa, interesgarria litzateke adibidez Orozkon egitea, podcast bat. Bai. Ez, Krimen... behitu izan. Krimen podcast bat. Krimen True ikastigo. crime. Ez, crime. edo behitu, Orozko. orain dago oso modan ere fikziozko podcastak egitea, Jone Laspiurre, bueno, eta jende gehiago, baina egiten ari dira orain, eta egia esan nik ez dut asko kontsumitzen formatu hori, baina ez dakit, agian izan daitekealan eskualdeko literaturgileek edo, bueno, egintzan dabilen jendea, ez bakarrik literatura, orokorrean Zautzen zuen horrek egintzen dagoena? ez, Nik zure bai, esan. baina, bueno, Zagutzen duzu norbait? Julen Solaun. Egia da. Justo horretaz egon ez Egia da. berarekin etorri naiz. Ba ez dakit, halako zerbait guai. sortzea, ez du zertan hemen girotua, baina, bueno, igual arrakastatzen izan daiteke, eta hori bai dela hutsune betetzea ere, ze beste elkarrizketa podcast bat agian ez dakit, gero ere, Zapalduko gara. bai, mazkena da ze, claro, mugatzen bagara eskualdeko jendea elkarrizketatzera, edo eskualdearekin zerikusia duen jendea, pues ez, osea, ez gara inbeste. Ez, Nik uste dutela halako ideia bat daukaguna, guk nahi dugula beste jendeak harri laudiora podcasta grabatzera, baina zeintzu dira gure baliabideak astelen batean ja, jendeak hartzeko. bai. Edo harrapatu duzue famosa bat bizi dena... Arakaldon.
Oso ondo. Bai, holako zerbait, ez dakit. Ke bai. Norbaitek idatua? Ba, zait okurritzen, ez dakit. Unai Apraizek. Naia Praizek ondo litzateke, Naia Praizek gidatzen badu. Bai, jerak gidatu Jerak aurreko duke gidatu bat. dezake. Nik jerari emango nion podcast bat bakarrik agenda bat egiteko. Eguneroko Eta zen. Egunak tatxatzen. Eguneroko podcast bat, baina bera, esaten ze pasada den egunean. Bai. Eta etzera ekartzeko, aize aurkizok idatutako podcast bat oso ondo litzateke. Baina kanpotik. Kanpotik, bai. Bai. Gai, amabostekariko kontra bezala aiaraldetik mundura, ba, aizea mundutik. Aizea mundutik. Eta bueno, WhatsAppak ez erantzuten. hori, bai. Callejeros mundutik viajeros bai. motako bat. Bai. Zelako infrastruktura barko, horretarako, Bueno, Naia preso de bideiatzeko mundutik. Aixearekin. Elegante. Oso ondo. Gero, aipatzen ere bai, hori, podcast biok daukagula alako rol berdina, ze bilatzen dugu jende elkarrizketatzeko. De hecho, ja, lapurtu diguzu Julen Pagazaren primizia, nahiz eta nebilen bi astean behin esaten Juleni, etorri gara, mesedez. Baino egia da, hori, pixkat rol ezberdinak ditugula jende elkarrizketatzerako orduan. Orain nagola medio de coña, osea, medio serio, ez da nabaritzen hainbeste. Baino, egia esan, zuk zein ikuste duzu, alako figura bat, zuk elkarrizketatu nahiko zenukeena, baina esatu duzu, joer, nik nahiagoko nuke pasteritxira joatea. Agian biak erantzun, zein nekarriko nahiko zenukeen, eta... Eta zein ez. Ez dakit, osea, nik ikusten dut ere, Julen, ez dakit zergatik kostatu zaizuen hainbeste etortzea. Ez, broma, Baina... barne broma bat da. Baina, jo, guk esan genionean, hartu zuen super horez eta... Aztelen bat etorri zen ere, bai. Zuk bialde zenion WhatsAppa. Bai, zuk ez. Eta nik lanian aurkitu nuen eta zenion, Ja. podcastera etorri! Claro. Baina, bueno, galderara itzulita, ez dakit, eski ikusten dut, ia dozein pertsona moldatu daitekela bi formatuetara, ez? Egon etorri, pues, hori, más de... Esan, berriz. Sofata egotera, sofa Ez, batean. informalago, besteari informala da, baina, bueno, beste, ez, txip batekin, eta urrengo geltokira ere, gauza esateko, ez beste gauza batzuk esateko, sino beste modu batean esateko. Eta hori esan da, eske ez dakit, eske ez zait okurritzen ala inor, ez nuken ekarriko urrengo geltokira. Badakizue, zein uste dut dela pertsona superinteresgarria eta etorri aldela edozein podcastera, da pizkat, ojo, baina musika zuzeneko tipoa, badakizu orden? Hamaika telebistan agertzen dela, egiten ditu elkarrizketak Euskal Herriko musika taldei, baina musika taldeak, osea, igual montatzen dugu banda bat, eta bihar etortzen da tipoa, eta ja ezagutzen gaitu, osea, tipoak musika talde bat egin zuten ditu, eta ezagutzen ditu guztiak. Eta tipo horrek izan behar ditu, osea, jostakit. Interesgarria da, perfila. Bai. Behintzat, gu garen musika podcast bat, eta gero musika ez dakigun asko, ekartzea musika ez dakien pertsona bat. Elikatzeko baita podcasta. Bai, claro, Juan. Adibidez, Esti Urresola, da super urrengo geltokiko profila. Hona ekarriko zenukete? Proposamena bota, Gero berak onartzen badu, beste kontua da, baina... Bai, a ber, nik ez du kontua dela gehien bat, hemen jokatzen dugula asko daukagun harreman honekin. Ezagutzearekin eta limiteak, bata bestaren limiteak jakitea da pixkat urratzea, pues hori intzakezu bakarrik ezagutzen pertsona batekin. Esti Urresolarekin ez nintzateken ausartuko kisen hilkutxa erakusten. Hori duzu. Aitor, a ber, zerreako oso ondo daude, baino. Ramsteineko dildoa. Ez dakit. Baina bai, uste dut, bueno, jendea ere moldatzen dela pixkat, ez dakit, kamera aurrean jartzera beldurrik ez duen jendea, gero moldatzen dela testu ingurura. Bai, dago. Horain ipatu duala, hori, eukitea erlazio hori jendearekin, eta horregatik deitzea herrira. Nik aipatu nahi nuen ere bai, zein den zure ikuspuntua, herrian ikusten ari den egoera honetaz, non geroz eta jende gehiago komentatzen duen, eta geroz eta gehiago entzuten den behintzat kalean zaudenean, eta lortzen ari garela sortzea alako generazio bat, non nahiz da intergenerazionala izan, badaukagula alako harreman berezi bat, sortzen ari garela harreman berezia.
Askotan pentsatu dut, ia zerbait ideala den, edo benetazko gauza bat den, edo den zerbait, agian tokatu zaigulako guri izatea generazio horren parte? Elkar ezagutzen ari den generazio Mm. horren parte? Bai, osea, nik uste dut badagoela, igual jende bat, ez, edo bagaudela hor, baina horretaz gain hortik kanpore badagoela, pues, gure belaunaldiko jende asko, edo beste belaunaldi batzuetako behar, ez dakiten hori, ba, gustu kontua, edo pixka, bueno, ez dakit. Ez dakit zer den zehazki lotzen gaituena, ez bakarrik gustuak, edo izateko moduak, bizitzeko eta harremantzeko moduak, baina ez dakit, osea, egia esan ez diot asko erreparatu honi, ez, igual zerbait naturala bezala bizitzen dudalako, Mhm. baina behar bada segurazki beste garai batzuetan ere gertatu izan den zerbait. Segurazki dela. funts gehiagorekin. Ja. Baina, behin esan da, ja daukagula alako kohesio bat, zeintzuk uste duzu direla dauzkagun metak, posibleak, herri bezala, eta gazte erdi antolatu bezala, antolatu ez, baina. Bueno, ez dakit. Iruditu zait. Ez dakit. Niri, bueno, kulturalki edo, ez, nire ustez, kulturalki eta euskal kulturari dagokionez, eskualdean eta Laudion batez ere nik Laudio hitz egiten dut, ideia gehiago dudalako. Erronka bat ikusten dut eta askotan pentsatu izan dut, jaietako, ez Laudioko jai San Rokeak, baizik eta pues ez dakit, antolatzen den gaztegun bat, edo holako egitarau txikiagoak pues, San Pedropeko batzuk, edo niretzat erronka da, daiteke musika eskaintza bakarra ez izatea erromeria bat eta DJ bat. Osea, Fua, ja. ez dakit nola esan, baina ez da jendea estea euskal musikan. Ez dut Mm. uste inor joan behar denik, ez, edo, ez dakit pixkat, euskal musika, gaur egungo euskal musika kontsumitzen dugunok, esan behar diegu beste entzun hau, edo, baina bai helburua nire ustez da, jende gehiago, ez dakit, belaunaldi gazteagoek, Bai. orain, ez dakit, hasi direnak edo pixkat modu aktibago batean parte hartzen jaietan, jaien antolakuntzan eta bar, nahi izatea hori ez den beste zerbait. Pentsatzea, zergatik ez dugu ekarriko berdin zait borla, edo mirua, edo ez talde hiper handiak ere ez, baina, bueno, pixkat izatea kontziente zerari den ekoizten eta sortzen Euskal Herri mailan eta hori ere disfrutatu ahal izatea haiek. Ez bakarrik ezagutzen dituzten betiko lau abesti berak, romeria ezberdinak kantatuak. Ez dakit. Hori iruditzen zait, osea, ze gero bestela beti da berdina. Bai. Bai. Da, Arrazoi osoa daukazu, Osea, espazioak behar ditugula baita. Osea, nik uste dut, eta hau, baten baino gehiagotan komentatu dugu, Laudiok behar duela estena propio bat. Eta honetaz hitz egingo dugu, eta seguramente podcast bat emango diogu gai honi. Baina nik uste dut, nahiz eta musikaz ez jakin asko, bai, edo ez izan munduko musiko hoberenak, nik uste dut, era aktibo batean lortu behar dugula Laudiok estena propio bat eukitea, amurrio sortzen ari den Bai. berean. Eta nire ustez gaztetzearen falta da, bueno, horren eragin handia duela, ez? Zentzu horretan, gazteok izatea espazio bat bai harreman dual izateko, bai antolatu ahal izateko politikoki, bai kulturalki, aktibo egoteko ere bai. Amurrioren kasua adibidez, eske oso agertu daukagu, baina gu daramagu urte nahikotxo pandemia aurretik edo pandemiatik gaztetze gabe, eta igual gaztetze gabe eta beste espaziorik gabe, beste alternatibarik Bai. gabe. Txotan, umezurtz. Bai, Geratu gara. bai. Alde horretik. Eta gero azken bezala, azken galdera bezala neukana pentsatuta zen, berez, zola plantatzen duan galdera hau. Eske astu zei galdera egiz. Bueno, ja, esango dut, ja que te olvidado. Beste zonaldeetan, azken aldi honetan baita, gaztetxetan, Zuian eta bar, atera direla nahiko plataforma asko musikari buruzkoak, eta, Zuian da Hilda Laboa, eta, egun motelak bazegoen ja, Iruñako egun motelak bazegoen ja aspaldi, baina
Bilbon da, ez dakit dauden 2 edo 3 kolektibo, baina hemen falta dena da, ez daukagu espaziorik, ez daukagu lekurik, ez daukagu mugimendurik, ez daukagu ezer. Orduan hori asko nabaritzen da. Osea, azkenean ez dago tokirik zerbait montatzeko eta bilatzen duzunean, edo trabak edo no seke. Eta gero gainera hemen musika sortzeko, eske bereziki Laudion ez dago ezer, eta Laudio Aiaraldeko herririk handiena da. Hmm. Eta hori asko nabaritzen da. Osea, Murrion dago Gaztetxea, Burubio. Ordoñan uste dut ere zerbait dagoela, eta hemen ezer ez izatea, no sé. Bai, horrek eragiten du gero ezin sortzea erreferentzialtasunik. Osea, egongo balitz beti, ez dakit, gazte talde bat, elkartzen dena eta egiten dituena gauzak albidetzen du, igual, ez dakit, giro horretan ez dagoen jendea gerturatu ahal izatea, baina ez dagoen ez horretarako baldintzarik, ez dago erreferentzialtasuna sortzeko aukerarik eta bueltatzen gara horretara, erromeria eta DJetara. Baina bai egia dela, daudela herriak eta hurbil dauzkagun ezagunak bilatzen dutela lehengo. Beti dago mundua edo Euskal Herria Iruin herriari begira, musikaren esparruan, edo mugiari begira, edo dena delakoa. Baina beti dago olako herriren bat. Eta kasu askotan, nahiz eta horiek izan referenteak, gero jendeak badauzka referente propio bere herrian, eta guk ez dauzkagu. Ja. Bueno, Xabi Baster, agian, edo Malen, baina hori da kontua. Osea, non daude gure hasi bar gara, pizka. Ez gara izan behar. Ja. Baina Guk igual ezakigulako ezer antolatzen lortu dezakegun gauza bat dela eta izan daiteke lan polit bat. Orain horitu naizela berriaz. Orain ikusten zaitugu gehiago kazetari rol batean. Ezagutzen zaitugu gehien bat itzultzaile izateagatik, baina orain zaude kazetari lanetan Aiaraldean. Eta nik aldetu nahiko nizuke, azken aldian, eta pixkat 15 urte hauek gogora ekarriz, bi berri azaltzeko, bata izateagatik oso bereizgarria eta oso garrantzitsua eskualdean, eta bestea celebre izateagatik. Ez dakit irakurri duzun asteburuetako berria, dela, Rocioko ez dakit zen da, Virgen del Rocío. Ama Virginia. Ama Virginia. Esatu da, Laudioko apaisak betatu dituela, eta indila boikot bat Virgen del Rocíoko jaiei Latiorroko Espainia plazan. Bueno, nik Espainia plaza ditzen dio daudelako konglomeratuta. Espainia, Latiorroko la plaza de España. Bai. No tener auzo. Que gainera eso, osea. Hirugarren podcasta beraiekin sartzen. Notan ez dena. Bueno, bai, a ber, guretzat, hau nire lankide Aimarrek esaten du, zentro regionalek edo duten garrantzia herrian oso handia dela. Eta, bromak aparte, bai, celebrea ostiraleko berri hori kontua da, haiek ospatzen dutela hori, el Rocioko Ama Virginaren eguna eta beti igo izan dela apaiza mesa ematera bertan, baina aurten esan du, mesa nahi duena, joan daitela Elizara. Baina, bueno, egon nintzen, justo asteburu honetan guardia izan dut, da lanean egon naiz eta egon nintzen argazki batzuk ateratzera. Eta, ja, galderara bueltatuta, ez da, eske, claro, 15 urte, nik duela 15 urte nituen 7, 8, orduan, bueno, hasierakoak aldan ez ditut oso buruan, imaginatzen dut, Xabi edo Aitorri galdetzen badiezu lorea asko hobeto ezagutuko dutela. Baina, justo aurreko astean, eta oso berria da, uste dut aurreko astean edo duela 2 izan zela, lagunekin egon ninen komentatzen, nola, bueno, Amurrion eta Gardean atzilotu zituen Guardia Zibilak, pare bat pertsona uste dut, egun goiz horretan bertan, guk bota genuen albiste hori eta jarraian ibili potsoka etorri zen Alemaniatik bere jabearekin oinez iaz jaio dela. Eta hori izan zen, imaginatu, bata goizeko 9:00 eta bestea 9:30. Jihadismo eta potxokak. Eta zuk diozu, Zer bueno, daukaz gure eskualdeak eskaintzeko jihadismo eta hau potxokak. da Aiaraldea, Eta espida, ezta? bai, baina hori Zeberion hori ez. Hori zebarik, bueno, Bai, sartu da, salpika. badakigu non sartu den. Bai. Ondo. Baina bai, Bertatu dituan lau galderak. oso, no?
Igual geratu da serio egin. Ez Pasatu dut. dugu Zuen, txipa. Pasatu gara dildoetatik Ja, eta pasatu Calvin gara, Kleineko kaltzontzilloetatik. Bueno, Bai, iruditu aldarrikatzera laudioko egun kulturalaren Bai, berpistea. eta ehundu behar dugula pizka gehiago eskualde mailan baita, Baude erlazioak eta beti egon dira Hamburgoko jendearekin eta Orozkoko jendearekin, baina bueno, nik uste dut pentsatu behar dugula ere bai pizka ehuntzen. Bai, Eh, bai, ondo litzateke. bai. Bai, Vale. Eskerrik asko Maider, bai, entzutagatik zuei, hain ondo galdera. Mi esker. eskerrik asko. Ez Joan, nebali moduzu geratu Maider Bai, arte. Bai, Ez ondo. bali moduzu Venga. nahi jagole lanekin, ez dakien Bai. erentzako Maider oraintxe bertan dago zaintzen aiaraldea. Aiaraldea osoa, bueno, Aiaraldea faktoria. faktoria. Aiaraldea osoa eta aiaraldea faktoria. Eta orain ez. Hore, bueno, Orduan, nahi duenak frixen bat Nikolasen. lapurtu zake frixen bat. eta kafe bat nahi baduzue, ba, self-service ere. Self-service. Oso ondo. Nori argituko dugu? Ba, hildarrak, igual. Bueno, aldatuko gara berriz. Vale, gauza da. Badago talde bat, Mikey Boy and the G-House deitzen zena, baina orain bakarrik da The G-House. Eta atera du, Ja ez dago Mikey Boy. Mikey Boy badago, baina, bueno, Hori gauza bakarri dira da, G-House. nire esan didate oso asamblearioak direla, eta Oso? oso asamblearioak Asam- direla, eta aldatu dute izena, pues, ez dakit. Eta atera dute diska bat. Bai. Ez dakit ikusi bat zuen bideoa, baina, bueno, hemen ikusiko dugu. Bidea zenuen. Vale, baina agian ez duzu ikusi. Bai. Nik ez. Zu ez duzu ikusi, ezta, Jon? Ba, ikusiko dugu bideoa, dela, bueno, The G-House, eta abestia da, Take Me Back in Time. Dira country talde bat, country edo, bueno, country punk, ez dakit nola definitu, baina arteakoak eta bilbokoak, Tonti Mutilated country. Youth taldeko bi integrante daude jotzen Mikey Boy, eta, bueno, ikusiko dugu bideoa. Bastante loco, Dena esan. No, zuten gaude, Bai, bai. Baina zuzen izan duela. Podcast luze geratu da. G-House. Bai, bada. Bada. Osea, bai, baina ez. Da, Osea, gitarren gorputza da rollo kulata bat. bueno, hori ikusi dugun gitarra da do it yourself. Ja, igual. La gitarra do it yourself. Berak egindakoa. Bueltatu gara, Bai, bueltatu gara eta ematen dit todo el soda. Bueno, bueltatu gara bideotik eta seriotasunetik ere bueltatu gara. Bai, osea, videoclipa, increíble, producción. Cine. Egon bazen guapo de repente aitorrek esatea, eta baitu gartontzillo bat hau Markazu flasha. Eta bueno, gustatu bazaizue, rolloa badago utziko dizuegu deskripzioan, deskripzioan bere haien bankanpa, eta hori entzun dezakezue haien diska. Nine Circles of Donkey Hell, no, Donkey no sé qué Hell. Bai, bueno, daukat hemen. Talking Heads. Talking Nine Circles, bueno, Donkey Hell daukat ipinela, baina ez da Donkey Hell. Du, ez da bere letra ulertzen, Ez. Ez duzula zure letra ulertzen, Osea, eske jarri dut Ez. Donkey Hell, baina faltatzen zait hitz bat. Osea, me comí una palabra. Borla, Bueno. Borla. egunen batean. Bueno, eta ja, carrerilla hartuz, ba, Foser eta biok, itxegin dugunez, ba, justo bi aste, osea, azkenengo bi astetan atera den musikari buruz,
Duela bi aste. Bueno, justo zurea duela 2 aste, bale, baina azkenengo 2 asteetan. Baina botako dugu ronda bat. Plan, venga. Venga, vale, Venga, vale. Duela bi aste, Gitarreka La Fuente, Jose Luis eta Rosowski. Pasan astean, bigarren Salesti. Ya está. Zerraitu. No, baina jarraitu Serio zuzu jarri da, Rosowski momentu eta batean, gero Osea, amaitu bat gehiago. batean. Serio jarri zarela, Ez da, Osea, mazu, podcast osoa, agresibo, bai. cocido, Agresivo. ya de las millardas. Cocido madrileño eta orain jarri gara ya un pokeball. Bueno, diñot, itxe egin dezakegu Rosowskiri No, buruz, lasi. bai, eta gero jarrituko Bueno, dugu nerekin, ja, si No, hacemos ping-pong. jarraituko dugu bigarren Ez, Salestirekin. ping-pong, venga, Ez. zurea, bai. Bueno, venga, vale. Bueno, baina eske nik abestiarekin abitu nahi nuen. Bueno, venga, vale, jarraituko dut nik, ba. Ez dakit entzun baduzue Ekidak atera duen azken diska, Ez. Arestiren Harri eta Herri bertsionatuz, una Harri eta Herri poemak bertsionatze, Bai, eta, bueno, ze iruditu zaiz? pues, barkatu. Asko, momentu batean joan zait. Bai, asko gustatu zait, osea, bueno, joan nintzen, egin zituzten jardunaldi batzuk, duela Bai. ez dakit noiz izan zen, jardunaldi batzuk egin zituzten Bilbon, Campo Elíseos antzokian, eta gero estreinatu zuten Antzeslana antzokian. Eta Antzeslana ikusi nuen, oso ondo dago, egia esan, niri balio izan zitzaien pixka eta Arestiri gehiago gerturatzeko edo, baina, bueno, gainera, bai. Eta, baina, osea, oso ondo dago, eta jendea, pues, antzesten dabilen jendea ez dira, ez dakit, osea, zen nahi dut, osea, ez da ez haien, bueno, lana obviamente ez, baina ez dute ikasketarik beharra da, ez ezer, eta oso ondo dago. Eta gero diska, pues, asko gustatu zait, batzuk beste batzuk baino gehiago, baina orokorrean Eta bestiren bat destakatzeagatik, beitu gustatu zait asko egia bat esateagatik berun taldearena, niri baita, ez, niri uste dut. bai, eta ez daukate beste ezer, baina ikusi izan ditut ere Gasteizko gaztetzean behin, osea, ez zutenean ez da izen, ikuste dut izena jarri dutela diskan Ja. zerbait jartzeko, baina, bai, rolloa oso... Niri baita gustatu zait asko, uste dut ideia nahiko kreatiboa Bai. egin dutela, Aristirekin mezklatzea pizkat rumba edo flamenko mondako estiloa. Eta zuri, No, Foset, Niri zuk entzun duzu? bai, eta gustokoena J. Martinarena. Es que me gustó mucho, tío. Bai. O sea, J. Martinera, es que me gustó mucho. bai, tío, yo qué sé, o sea, ondo zegoen. Plan, eta gero Arestibars. Arestibars oso guapo zegoen, o Gure sea. benetako etxaia, Belarrijana podcasta. No, pues abestia, o sea, entzun nuenean nengo aldean, esan nuen, bueno, sin más, tal, eta gero entzun du berriro, eta esan nuen, hostia, está guapo. Eta atera dute Arestibarsen, nire Arestibars ez zait asko gustatzen, ba, rapa ez lako asko gustatzen besterik gabe, baina atera dute tipo pues barra bakoitzearen Bai. erreferentzia zein den. Ah? Bai, Zu poema edo hitzaldik Hori literario zuen. referentzia. hori oso guapo Ez nuen zegoen. ikusita, bai. Baina orokorrean bastante, plan, diska ona, uste dut izan dela. Ni bai, borralena niri gustatu zait. Badaki zuei ez zaizuela gustatu. Ba, gustatu bai, baina sin más, o sea, ondo. Eta ez dago Mark Wintersen abestireik. Ez dago, definitivamente ez dago, porque Mark Winter, Uste dut berun taldean jotzen duela. Mark Winter estaría cancelado y en la tumba. Mar... Ez dut esan. Negua. Negua. Miguel Negua. Ez que, Markel Negua. Markel Negua eta Rosowski. Eta, bueno, nire... Ez que ez dakit eguzkiak ematen digulako. Bai, Ez dakit zer den, baina... Nago ni ere Bereziki tonto. pizkat Bai, esparrago. apurtxo Baina bat. nik uste dut, igual programa guztietan egon naizela pizkat esparrago. Bueno, nik ekarri dut. Hurrengo geltokira. Nik ekarri dut Rosowskiren diska berria, Daisy izena duela 2 aste atera zuen, ez dakit segunean, baina duela 2 aste. Ja, bueno, urtean zehar, eta pasan urtean uste dut, atera zituela 3 single, Baby Romeo, Alta Gama eta Sofia zenarekin, Baby Romeo Ralfitxu abeslariarekin egindako
Ekartzeu zuen sekzio bakoitzekiko, enplaten esatek eta gutxiago, Ez da morlosko eta jartangau, eta albajo ez da No, joder, tío, es... Arriba, leishmaniosis. Ondo te esan, tienes no? que poner un poco en la escena edo, no sé. No, ya, nabaritzen da, en plan, te falta Investigación. Rafitxu. Falta tefal. Eta gero ja, atera zuen diska, zuela bihazte. Osa, diska ona, ez da, derra. Niri gustatu zait asko, bai. Bai, diska ona. Eta, bueno, hainbat, amabia bestiko diska da. Hainbat fiturenekin, Eta estilo askotakoa, ez da? estilo askotakoa bai, Lazoguirekin dauka bat, Es verdad. Kevin Amstrad Brojantomeko kidearekin, gero Las Ketchupekin, Muy loco. Bai, ¿verdad? Chuplas, míticas. Bai, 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 bai. Ketchup, las ketchup. Buah, se Joni Glamour abestia, oso ona. Baina nik gaur justo ekarri du Malibu abestia, bera bakarrik egindakoa uste dut. Eta, bueno, honekin igual, Malibu pizka bat, Juan Magan. bai, Juan Magan Electrolatino estilo, ¿no? Electrolatino, baina lo que gusta, ¿no? Eta Summer Edition da, eta Summer Edition. amaierako, Summer Edition. yo que sé, vamos a la playa, wow. Eta, bueno, pues hemen dago Malibu abestia. Horren bat, Jon. Fade out. Vamos a la playa. Quise guardar toda mi caricia, niña mía, ¿dónde estás? Tristes heridas que me duelen de verdad. Ese estilito Malibu te va genial. I was thinking about you. Ni beti entzun dut Ralphitxo. Bere amonak deitzen baldin badu, nor, Ralphitxo. Jurau, ni nago oso galduta estenan orduan. Bueno, osea, ez dut entzun, baina ezagutzen dut. Baina esan dianean listo, pues esan dut, bueno, komentatuko zerbait. A ver, hobetzeko. Hurrengoan eguzkiak ez ematea, Kritikak. tontoegi bihotzen garelako. Urrengo saiorako, Instagrameko DMtera jo, eta, bueno, ikusiko dugu. Hola? Bai, igoko dugu punto y opino. Punto y si te invito. O sea, se ha entendido, ¿no? Bueno, Eta, bueno, bi aste barru itxarotu zaituztegu, bale? Ekain zoriontsua pasa, agur. Agur.